gaur Txabezera bidaiatuko dugu. Ikusmiran, han eta hemen. Txabezeko monumenturik ezagunenetako bat Trajanoren zubia da. Kristo ondorengo lehenengo eta bigarrengo mendeen artean eraikia, 150 metroko luzera eta 16 arkurekin, Tamega ibaia gainditzen du harro. Portugalgo erromatar zubirik ondoen kontserbatua da. Zubian Trajanori eta Vespasianori eskainitako bi zutabe oroigarri aurkitzen ditugu. 2000 urteko historia duen hiri honek zuzenean konektatzen gaitu erromatar inperioaren distirarekin. Manzio edo ostatu gisa sortu zen asentamendu txiki hau, gaur egungo Braga, Brakara Augusta, eta Asturika Augusta, Astorga, lotzen zituen bide garrantzitsuan kokatuta zegoen. Beste ondare erromatar ikusgarria termak dira. 2006an aparkaleku bat eraikitzen ari zirela aurkitu zirenak. Arkeologoek bi eraikuntza fase identifikatu dituzte. Lehena, Kristo ondorengo lehen mendekoa, terma higienikoak barne hartzen zituena, hipokaustoa agerian duena, eta bestea, bigarren eta hirugarrengo mendeen artekoa. Gaur egun gehien bat kontserbatzen dena. Hemen, gaur egun bezala, afekzio desberdinak eta azaleko hainbat gaixotasun tratatzen ziren. Terma hauek, 76 gradutan sortzen ziren, ur minero medizinalak aprobetxatzen zituzten. Harrigarria bada ere, iturri batzuk oraindik aktibo daude, eta honek informazio baliotsua eskaintzen digu mota honetako konplexu erromatarren funtzionamenduari buruz. Hala ere, termen historia tragikoa ere bada. 4. mendearen amaieran, lurrikara bortitz batek eskualdea astindu zuen. Igerilekuak estaltzen zituzten gangak kolapsatu egin ziren ustekabean, bainulariak harrapatuz eta erromatar mirari honi amaiera bortitza emanez. Txabez hiriak ez du soilik bere edertasunagatik liluratzen, baita bere ondare historikoagatik ere. Mila esker bidaia hau gurekin egiteagatik. Ez ahaztu harpidetzea eta atsegin botoia sakatzea beste leku liluragarriak ezagutzeko. Hurrengora arte,